ikastola normal bat, bere egunerokotasunarekin, bere betiko arazoekin, baina batez ere ahalegin bat egiten ari dana, bere kolektiboa hobetzen, ikasleak eta lankide guztiak eta familiak errespetuz, entzunez, arretaz eta zaintza berezi batekin zainduko dituen ikastola. Barne sendotasuna kontzienteki lantzen duen ikastola bat, ikastola kontzientea eta integrala izan behar du. Eta pertsona bere baitan osotasunean, bere gabezietan, bere indarguneetan lantzen ikasten dakien leku bat izango da. Eta niretzako badago gako garrantzitsu bat gaur egungo ikasleak eskatzen nahi dienak eta gehien bat gazteak eta nerabeak diela leku edo espazio seguru bat, non entzunak begiratuak eta sostengatuak izango dien lekua. Eta horrela izan beharko dute aurrerantzean ikastolak.